on, eta Juanek aipatu izan den moduan, 7. edizioa zabalduko dugu gaur, inauguratuko dugu gaur, eta betiko legez, uste dut, esker ona adieraztea premiazkoa dela. Beraz, esker mila era ofizialean antolatzaileei, esker mila, hemen ordezkatuta dagozan erakunde guztiei, bai publiko, baita pribatuei be, danon laguntzari esker, danon lankidetzari esker posible dalako, hau, 7. urtez, barriro bertan, Durangon, Landako Erakustazoka honetan, ospatzea, eta ganera, uste dut, arrakastaren oinarrian dagoela lankidetza hau, beraz, uste dut, mailaineratu beharra dagoela hauxe, ezta? Dakizuenez, gaur inauguratzen da azoka, baina asteburu bilen egingo dugu. Bai asteburu honetan, hain zuzen Berdeago Energy, eta bigarren asteburuan datorren hurrengo asteburuan Berdeago Nature edukiko dugu. Enaz galduko datuetan eta barretan, baina feria honen arrakasta oso nabaria da eta oihartzuna Durangotik hartarago badoa baitxebe. Beraz, uste dut kontuan hartzeko moduko feria bat badala.